Imano Lazkanok era askotan utzi du arrastoa. Eta denak espaldi badire ere, batzuk hemen gaur agertu nahi ditugu. Horietako bat bertso jarriena da. Imano berari entzuna diogu eta sinisten diogu bertso mordoa egina dela autoan hautza donuntza dabilela. Olaxe egindakoak dira amonaren bertso ezagunak. 1984an basare saria irabazi zuen Lazkanok bertso hauekin. Gaur beste artista da, Roman Elosegi zaharra gonbidatu dugu bertso hauek kantatzera. Aurrera! Zenbat lan etxe sorota berdin basua.